edo hirigintza ez dela neutroa, lotzen dugulako azkenean hirigintza da forma eta funtzio batzuei forma ematea hirian edo arkitekturan edo hirietako edo auzoetako espazio desberdinei. Ez da neutroa, gu sistema edo eredu baten barruan sartzen ditugulako gure proiektuak edo gure plan orokorrak edo gure plan partzialak. Eredu hori gure ustez, edo hirigintza feministatik lantzen dugun ustez, eredu hori patriarkala eta kapitalista da momentu honetan. Orduan, zer esan nahi du alde batetik hazkunderako joera edo hazkunderako dauka begirada bat hemen eta orain, netik hazkunderako perspektiba dauka beti, eta ez du hemen eta orain hori oso ondo aztertzen, edo ez ditugu jartzen zeintzu diren hemen eta orain gizarte honetan ditugun erronkak aztertu, eta erronka horien barruan daude emakumeekiko biolentziak, edo erronka ekosistemikoak, energetikoak, eta barra. Eta beste alde batetik, patriarkala, eta hirigintzan oso islada handia du sistema patriarkalak, banatzen dituelako espazio pribatu eta publikoak, eta gero erabilerak sonifikatzen dituelako hirigintza eredu modernoak, ez? Esaten du hemen bizi, hemen lan, hemen kontsumitu eta hemen aitzialdia, ez? Horrek ez dauka lotura handirik eguneroko bizitzarekin, ez? Eta guk horregatik esaten dugu, arkitektura eta hirigintza ez da neutroa, ez dituelako barneratzen bizitzaren konplexutasun, gizona hartzen duelako gizaki eredu bezala, eta bakarrik barneratzen ditulako behar produktiboak eta ez erreproduktiboak. Gaur eguneko arkitektura bultzatzen dituen harremanak, edo harremanei buruzko hausnarketa bat egingo bagenu, nik uste hor lotura zuzena dagoela arkitektura eta proiektu politikoaren artean, ez? Orain dela gutxi adibidez hauteskundeak izan dira eta Madrilen badakizue, Carmenak naiz eta lehenengo indarra izan udaletxea galdu du eta PP, Ciudadanos eta Vox daude boterean, ez? Eta atea zen periodiko baten artikulu bat deitzen zena Porque Madrid es de derechas, ez? Eta hor, azaltzen zuten nola Madrid izan dela experimento soziologiko bat. Eta nola etxe bizitza lausuta bizituela proiektu soziologiko honek. Alde batetik osasunaren privatizazioa, beste alde batetik hezkuntzan konzertauaren indarketa, eta beste bi zutabeak dira eredu urbanistikoa eta etxe bizitza politika. Eta etxe bizitza politikan adibidez esaten dute, artikuluan aipatzen da, eta nik uste hala dela, depende zenolako etxe bizitza modeloa sustatzen duzun edo bultzatzen duzun, pentsamolde bat eraikitzen dela horren atzean, ez? Eta adibidez, urbanizazio itxia piztinarekin eta adibidez hauteskundeak eta gero El Paisek atera zuen kartografia bat, kalez kale journal zinala ikusten, no? Ze botoa zen majoritarioa, eta justu urbanizazio itxi eta piztinadunak horietan eskumak irabazten zuen, eta betiko auzo proletarioan ezkerrak. Orduan nik uste hor argi ikusten dela ez, nola hirigintza eta etxebizitza politikak badula lotura ideologia edo bizitzeko eskemarekin. Guk hor arkitektura eta hirigintzan bai egiten dugu gaur egun banaketa bat, ez? Eta da, zenolako tresnak erabiltzen ditugun arkitekturan eta hirigintzan, eta tresnak horrek forman gelditzen direla eta ez funtzioan. Neutroa edo, gure lan teknikoa eta objektiboa eta neutroa izango basan bezala, ez? Eta gure ustez, hor gauza bat da urbanismoa da hirigintza eta beste bat da urbanitatea, eta da proiektu soziala, ez? Eta nik uste dut hor hirigintza eta arkitekturak barneratu behar duela proiektu sozial hori. Lantalde zabalagoak osatuz eta gero beste gai batzuk sartuz gure proiektuetan, ez? Ez bakarrik formak edo normak edo epeak edo estrategiak, baizik eta ere bai gatazkak, denborak, ez? Denbora, arkitekturak eta hirigintza edo proiektuak denbora baten bizitza bat izango dute, orduan denborari kontutan izan behar du, konplexutasunak ere bai. Gauza eta tematika desberdin gehiago sartu behar ditugu proiektu urban hori edo urbanidade hori hirigintzan sartzeko. Gaurko hitzaldian hasieran egingo prestatu dut horrela gauza bizual performatibo bat eta da egingo errepasoa Estatu Espainolean gaur arte feminizidioa non eta nola eman den, ez? Eta izenak, eraildako emakumeen izenak, nun eman den
erailketa eta nor izan den erailtzailea edo. Eta patroi hori jarraituta, gaur arte 38 emakume erailda izan dira, feminicidio.net webgunean begiratu ditut datu hauek, eta lekua 180 kasuetan baino gehiago etxea da, eta erailtzailea beti da edo bikotea, edo zenarra, edo ex-bikotea, edo semea. Orduan, ni planteatu nahi dudana da, arazo bideko guzela, alde bat da, familia eredua, bikote harremana eta ideologia, maitasunen ideologia edo ideologia romantiko honek atzean nun izten gaituen emakumeak, eta beste alde batetik arazo badekogula bai etxe ereduarekin, espazioarekin, ez? Zergaitik, eta etxea da pribatua, hor gertatzen dena ez da arazo soziala, ez da politikoa, ez da komunidadearen esku dagoena, eta orduan hor nik uste erronka biditugula, bata da familiarena eta maitasun romantikoaren kritika eta dekonstrukzioa, baina bestea bada ere espazioaren azterketa eta espazio horrek sortzen dituen inseguridadearen deseraikuntza ere bai.